hori ez da dago. Ya está live. Ya está, jarrita dago. Berriz nahi hor konektatu. Aita eta interakzionatu zen. Ariani, zaitu hemen? Ja, sí, pertsona. Hemen ere ikusten, no? Hemen ikusten naiz. Ez. Bueno, atxaldeon. Hemen itxingo du pixka bate, jendea konektatu bate, minutu bat. Atzeago, Ez ondo. Lore. Hemen zaten nahi hasi zaitezkete, berotzen. Zaitzatzen ikutu bat. Bide goten. Bien, no, guapera. Bueno, listo, atxaldeko gaude. Bai, hasi ja. Bueno, atxaldeon denoi. Bueno, hasteko gogorarazi nahi dizuet hau kirola egiteko, ariketa fisiko egiteko tartetxo badala. Gaur pikin bat harrituta gelditu naiz jende askongana zabaldu dalako eta espero dut ez zuen espektatiba betetzea. Argitu nahi dut, hau ez dela entrenamentu bat, entrenatu nahi dunak hau baina askoz ere egin nahi du, egin behar du, eta adibidez egin ditzake eskailerak eskatzen edo portalen, eta nik egingo ditudan serie baina askoz ere gehiago. Fokoa jarri nahi dut, egun hauetan etxean baldin bagaude, normalean baina askoz ere gutxiago mohituko gea, zen naiz eta sedentariok izan, normalean kalea ateratzen gea, ibiltzen gea pixka bat, erosketak egiten ditugu, gora eta bera gabiltzak, eta orain asko eta asko etxean sartuta gaude. Orduan, tartetxo bat hartzea ariketa fisiko egiteko, behin baino garrantzitsua. Nire kezkadia, monotonoa bihurtukote da, baina aleginak ingo ditut, ez espero gauza gehiegi, nik ere nire muga desiente ditut eta. Bueno, hoi esan da, gaurko lana egingo dugu, beroketa txiki bat, aukeratu ditut 8 bat ariketa minutu batez egingo ditugunak, eta tartean 30 segundu korrika txiki nahituko gara. Eta gero berriz ere, indarra eta malgutasuna eta bukatzeko erlajazio pixka bat ingo dugu. Bale? Bueno, hasiko gea, atzo bezala, moitu pixka bat besok. Hemen, seinala bezateate interaktuatu behar detela jendearekin, ez dakiz zer da noi, baina zuek zehozer jartzen badezue, baina nik nahiago nuke hor ezer jartzen baino, ariketa fisiko egiten diotea, eta ez behi da, bale? Venga. Venga, guazen aurrera. Venga, atzea. Bueno, gaur, esatu dizkizuet, koordinazio pixka bat eskatuko duten ariketak. Eta ero ez da basmatzeik, ze batzuk, esan diazue oso harini izan zala atzokoa, beste batzuk sekulako agujeta dauzkazuela, orduan, ni saiatuko naiz neurria ematen, eta baten batek fuerte goin nahi baldin badu, badaki ze aukera duen, bale? Bueno, venga, hasiko gea korrika txikin, minutu bat, Kaixo egitako gara, kuentako gara. Apalagunak! Hemen, atzean dauzkada batzuk osatorri gutxin, esate etortzeko eta hobeltak egitzeko, baina ez dutenak. Atitzen duen zadio gara. Bueno, esan bezala, rekuperatzea beti, ariketa tarten hau izango da. Ordu, batzuek, konzentratu ariketan, eta atzo esan dakoa, egirri baldin badazuentzat, arindu pixka bat, horrela ibili, bakoitza bere mailan. Eta, gutxi baldin bada, gero, portale atera, eta eskailera gora eta bere ibili. Gure etxeko batzuk batzu 10 aldiz ibilizian, 6. pisuan. Bueno, venga, esate jatenen, hasiko gea, venga, honek, hau luziko da, minutu bat, venga, eutxi, eta erronka da, euste hori. Zuek ikusi, asko baldin bada, indaiteke rebotekin beti,
oso indartsu zaretenak, segido. Nik ez dakit gaur nola bukatuko beten, zehia 3etan bazkaldu eta azkenen gauza pentsa baino luzeago izan da. Etxetan toki gutxi daukau, baina toki daukazenok egin dezakezuna baita ere sorka salto nibili. Sorka saltoko ariketak, bueno, zure tokin jartzen zaituzte. Venga, vale, berriz ere 30 segundu hor. Bueno, venga! Izteak jartzen. Batera aldetu ziten, zapatillak edo nutxik, hoi aukeran, Nik gaur alfombra kendu dut, atzoia erori nitzanetan, eta orduan noizu ikusi. Bueno, a ver, zeintu bat segungoen. Venga, kan, Venga. Hau nahi badezuen, txarro azpien, alta, gerri dut, ikuste zuen, azaldu gara baino, dutxan dutxeina, Es que garri ni pillada, Joder. Venga, alde batea, eta bestea. Gerria moituz, launa gehiago txaz. Xavi, te va a hacer cosas. Mira, ¿en el caquen? Hoi musika ere, asmatuko gain erritmoan. Oso bizkoa da. Nahi klaskarra, bai. Venga, suave. Ira, itatzen entzun genuen. Sarri Patara. Bai, sartu ditugu. Motibatzen gehan egin. Bueno, bentsa, 12 minutu lehenengo gehala, osea que ez horren beste, iabiarik egin ditugu. Lako 8 dira eta denak ez dira horren gogorak, Bueno, baina eski, venga. Txuletak indalgatzen puta horrea, Bueno, beste... Eskontane bat atea zego. Alde batean egin ezue. Hemen ja, habilidade librea. Nien ez bereziki, erritmoaren errege. Venga, Maren. Venga, espero etxean elkartuko zinatela, Ze etxeko kutsatzen barea, etxeko bat kutsatuta deno kutsatuko da. Etxean egin beharko da. Era guztita. Venga, oinez berriz ere, xabe. Asko bat dina da, barantzu itezkete horari bai. Baina rebote gehiokin. Eta berzein erremua. Vale, hau ez da horren. Bueno, patina hori, atzekoa. Venga. Ni entenak hori gara. Hau, ez da horren aerodikoa, bizten bagea, indar egio da, baina bueno, rekuperatzeko, salto pixka batekin egiteke. Xavi! Hau pagarte. Eutxi, Bueno, hacemos base. Atzeko objetan nabaritzeia. Hau.
Bi aste barroia urteka gabe ongo zer. Bueno. Venga, listo. Berriz ere. Korrika txikin edo baita ere. Venga, koordinazioa lantzeko, aldaketu ingo dugu. Nahi zuena, hor. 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 Ezkin zinen, geldik ez zotea, kontua. Bueno. Guain. Venga, a ver, hola jarriko gara, tingo dugu, Bat, bi, hiru, lau, salto, bat, bi, hiru, lau, salto, bat, bi, hiru, lau, salto. Ez iritsi, salto, bat, bi, hiru, lau, salto, bat, bi, hiru, lau, salto, bat, bi, hiru, lau, salto, a berriz Aukeratu besti bat, Ander. Saiatzea amortiguatzen. Hausartzen ma naiz. Gongo gara aerobikeko oso batzu ikasten. Eta igual, koreografia bat eta laban bat animatzen bada igual, gure baten dantza saion bat. Venga, va. Venga. Bueno, zengu zaidea. Atzo baino neurri hoben hartuta, bakizu, gehiagik baldin bada, oin ezin, baina saiatu, 15 minutu hauek, eten gabe egiten, Venga, horrun bada txotxongilloa. Hasiko gea, atzo bezala, ingo dugu. Bat, bi, ezkerra, erdia. Eskubi, erdia, ezkerra, erdia. Eta segidu, bat, bi, hiru, lau. Eta gero, sartuko de pixkatorreago, tartekoa, bale? Ordu. Guain ingo dugu. Bat, ingo dugu. Bat, bi, iriki, erdia, ezkerra, erdia, iriki, erdia, eskubi, erdia, denbora. Hemen, hankak irikita, egin guazu, Dantzare, erditzak etxarra, nun batean animatuko galitz, venga, oin suabe, fandangoa eta harina, hankak irikita itxi eta... Jarri horreitakin. Bate. Bueno, urrun ariketa harin xegoa da nik uste, baina komponente muskular handigoa du. Hale, zerti jatenen, hasiko gara. Hemen ez geldik, ezen geldik, Iriki, erdia, iriki, markatu, nazio nahi. Hor. Ze hau segidu nahiko gobra. Segidu rondon, oia. Zue ikusi eka, 15 segundo lan. Pixu aurren, pum, pum, pum. Kontuz bizilornak intxabi. Jo, Xabi. Digo, gusta. Artegea. Bueno, venga, korrika pixkat. Venga, bronga bote atezu menden minutu egin. Venga, zein datorro rumba. Bueno, hau. Urrungare koordinazio pixkatuko du. Ni jakiteo zintzan deitu dut aerobik txa-txa-txa. Ber, gaurra. Bera, na, orduan, ingo dugu. Bat, bi,
Bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru, bat, bi, bat, bi, hiru, bat, pam, pam, bat, bi, hiru, bat, txalo, jetxi, bat, bi, hiru, bat, txalo, jetxi, bat, bi, hiru. Zago ez da bestia, ez da bestia. Hau, toki gutxi honko, baina bintzate, erritmo pixka bat diteko, Pam, pam. Euskal Izkola dago. Ander, azkerri da. Ui. Bat. Gracias. Bien. Bueno, bukatzeko haber hau, Hola, ingo dugu. Pam, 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 Venga, va. Bueno, venga. Zenbat gona egin dugu? Amairu, hola. Venga, azken nengo dugu, venga. Kaixo, Sara. Venga. Eta ia, saio euroikoa. Kaixo, Jami. Zea pasaberko dugula, Pregona etxen, aireztatu ondo. Eta esaten una, orduen ban egiteak badu baita ere, bueno, batxatea pixka bat moitzea. Bueno, ben, oso ondo. Bat baietxo bat edo tapin bat eukitzea, izerriak entzeko Bueno, guain, hartuko dut alfombra txikia, baldin badukazue, harik eta izeko esterian bat, nik egia esan etxean ez daukat bate. Orduan, mira, baina abdominalekin hasiko da. Kodea. Orduan, lehen mariketa ingo deu. Hola gaude. Ilo. Begira txilborrera. Taldatu. Besterekin ikutu dura bakarrik, Eta goatu. Lumbarrak. Lurra ikutzen egin behar dute. Egingo ditugu hola. Nik proposatzen ditut. 30, baten bate gehiago nahi ditu gehiago, 20ekin, gain ditutzen egon bat. Bueno, 15 eman ditugu. Batu, indarra, lumbarrak, lurra ikutzen egoteko, Venga, 5 gehiago, bat, 2, 3, 4, 5. Oso. Bueno, guain, txuleta daukat. Dena, goatzeko. Bueno, guain. Claro, besotakoak azpintza izkit. Bueno, ingo dezaz. Hanketako lehenengoa pareta baldear dezue. Eta geroako, baten badaldi badago etxen ingabe, esaiozu. Bueno, nik hemen egingo dut, jarriko gea. Hau da lan, isometrikoa. Isometrikoa esan nahi du, minutu bat, Venga, ya jarri deu, osea que... Bueno, iarrak uzkurtzerakoan, uzkurtzen dira era konzentrikoan, hau da, bi loturak elkartzen dianean, eszentrikoa, bi loturak urruntzen dianean, eta isometrikoa, distantzia berdinean, iarra uzkurtzen denean, baino aldaketak distantzian, luzeran ez da honen. Hau, eskian adibidez, jetxirako eskian, jetxirak dira isometrikoan dira, konzentriko eszentrikoa, baina oso isometrikoak dira. Eskala ere, batzutan nahiko, nahiz eta dinamiko izan momentu batzutan, baditu momentu isometrikoak ere. Bizkar osoa ondo apoia duta, 80 gradu, eta ez dakit nahi luzintza egiten nahi zeidia. Bueno, hoi da, utxiko nahi bazen duen, bueno, ja, baina esan dira. Vale, listo. Bueno, guain, flexioekin nengo dugu, aztu intzait prestatzea. Orduan, bueno, ze okurritzen zaiten. Esan dakoa, nahi dezuenok, egin dezakezuen. Bueno, nik uste todo errola, atxean gara. Estela, Nena, hola. Edo, horrela.
Vale, venga, zuek ikusi, Parete. Venga, nire proposamena 10 egitea da, vale? Gogoratu. Bota gora, hartu bera. Musika. Venga, 10. Bueno, ingo egindu lehenengo seria, horrelako, 4 serie ingo ditugu. Bueno, guain, aurkia behar geteu. Batez ere, Engan alkiatzeko zugan. bai, zuetako asko, txoinen, zuetako asko gauketa alde mauzkaztu izango da, batez ere, atzoko zankadak, eta baita ere, ariketa honengatik. Orduan gaur, egin, ariketa kentzeko ere ikomena da, jarraitzea ariketa egiten. Orduan, gauketak ez bali mauzkazue, segi beraino bestek, aurkia jarri, eta pum, ikutu, eta gora, Venga, 20 aldiz. Gorputza zuzen, begira da aurrea. Amagoz. Hemen berdina, gutxi galde magazentzat, egin 10 gehiago. Asko bada, egin 5 gutxi. Vale. Bueno, guain, abdominaletako beste bat ingo du. Gatxe, bikin du pixka bat. Hauxe behingo du, bi aukera dauzkazuen. Horrela egin, horrela bertan, lumbarrak lurren, pum, lumbarrak lurren ditut, hartu, bakatu. Ilo botatzen, edo, esantako nire badezuen, hola arixegoa da, hor jarrita, vale, venga, 20. 10-etik 20. Venga, nik uste, jen honitu legal gutxi ditut, baina ja, lerren gainean. Bueno, venga, a ver, zein da urrungoa? Bai, urrungoa besotakoa. Bueno, bida, proposamen desberdin egingo dugu. Hontan, bizkarrantzak hori osona da, egingo dugu belaunekin, hola jarriko zeaten, eta ordu egingo dugu. Imaginatu, txampon badala lurren, ordu egingo dugu sudunarekin txampona hartu, aurrea, eta bueltatu. Txampona eraman, bateria enatea. Eta utzian. Venga, hola. 6 aldi. Nire ondo da. Ikusi, bizkarra, zen mugimendu egun. Kargatzen jarri. Venga, lau. Bost. 6. Eta guain ingo deu, txamponak ekarri, Bat. Bi. Hiru. Ordena dute. Lau. Bost. 6. Ratito. Bueno, guain, abdominalak, lumbarrak, eta kuento bat zaigu,
hanketakoa. Bueno, baingo deu, Han izan gitu. hanken atzekaldeko gihar hauek, biceps femorala edo isquiotibialak, ordu, nortarako jarriko zeate. Etzan da orkin ondon, hanka apoiatu olkian, gaur ningo ez du. Altxa gerria, pum, eta hanka guztatu. Daldatengo dugu. Pum. Bai ez. Hasieran ez ematen, baino, giharra blantzen egidea, Venga, hola hogei, Lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bueno, ariketa hauek, nik esaten dut gihar nagusia, baina multifuntzionala gihar gehienak, kate zimetikoak dira, eta dena lantzen duzu azken ginen, Osea, hemen abdominala lantzen egea, lumbarra lantzen egea, baina nagusia dutea ere bai, nik uste eta 14 hola, beste. Vale. Bueno, ya, pixka bat, galduta nau, zenbagarren gon, goaz. Nik uste, hirugarren seriekin nahi gehala, ezta? Bueno, abdominaletako beste bat dingo deu, eta hau izango da, bueno, hola jarrita, hau, jendean astu iten da pixka bat, A ber, ingo deu. Tolesten deun hanka berdinaren, beste hanka airen. Hemen oso importantea, lumbarrak. Begira da txilborrera, kontrako eskua, belaunea, berdina, txongatila. Pam, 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 eta txilborra ebidatu. Venga, 40 alizau, Arnasa ondo hartu. Es un buen música de ritmo, Esta es la... Bien, vale, vamos a ver. Bueno, guain, besotakoa, aprobetxatu zolki hemen daukaula, behingo deu, atzoko, tricepsa. Hor, nor jarri, bukalondoak atzeaka, eta hor, venga, 15. Venga, venga, 10 ere, onartze dut. Lau, 5, Barbarilla. Vale, nik uste, hirugarren buelta, indeula. Vale, guain, hankak tokatzea izkigu, zaki, nastuta nabil pixka bat, Zaki baten nastu nahi zen, baina, bueno, hankak tokatzen bat zaizkigu, bai, hanka, guain. Venga, aurkire joko gara, atzo bezala, Bat, aldatu, hola ama, hanka bakitzak. Jarri muga, Nik, 10 bakitzaki, 6, 5, 8, 6. Ia, kontua bat beste, 2, eta tik izan da. Vale, bueno, chuleta, a ver. Bueno, guai. Lumarrak, oreka pixka bat. Bueno,
Bueno, horrela jarriko geha. Bizkarra zuzen. Nabainiko edo. Hanka eskubide luzatu. Beso ezkerra luzatu. Eta bildu. Bukal ondoa. Ai, ama. Ba. Bildu. Mantendu hor, Lau. Dos. Sei. Eta beste aquí. Bat. Hiru. Lau. Bost. Eta sei. Eta bukatzeko, uste, bai, inditugu denak, besotakoak, proposatuko dizuet, edo berriz ere flexioak, edo nahi badezuen, ariketa bat, foko gehiago, indar gehiago jartzen duna sorbaldetan. Nola jarriko gineke, eta, baino deuna da, kopetarekin jetxe, Venga, hau gogorra da, Nahi badezue, egintzazue, berdin flexioa, edo belaunek. Bueno, eta saioaren gogorrena bukatu du. Guai, badakit, ume batzuk begida zabetela, umentzako eta bestentzate bai, erronka txiki bat, Erronka txikia da, atzea ingo deu, hemen ikuste zait. Bai. Hola jarri, gaiten dut. Ingo deu, hola bildu, hemen gaudela atzea egin, bizkarra bilduta, eta ero, abiadura handia hartu aurrea, eta zutitu. Bale, hola, Ai, ama. Hoi da, zen ikusteko zuzeneko dago, Hemen ez da otranbaik. Eskatzeko jomo zuzen. Ez, nahi hau. Venga, berriz, Hor. Da baina, behar hartu. Venga. Beste batzutan, horako erronka txiki gehiago jarri biztiz. Venga, eta, guazen dutzotza. Atzo bezala. Hankak iriki. Alizatu pixka bat. Arna sartu. Ondo luzatu hor. Pixka bat bera. Bueno, lagun asko ukial ditugu gaur. Bai, batzu ondo. Bai, asko. Bai, bueno. Jarriko dugu, pixka bat zuen iritzia jakiteko. Baina esandakoa, Mazen bestaldean egin gehiagi eskatu. Ni iristen naiz entokia, orduan. Nire saio ez izango alako, Bueno, izan zitezken, artista asko da hortik oso ludiko eta alda neurrin, sartuko ditugu, behintzat lehenengo zati nola gauzatxo batzuk saioa, bueno, divertigarri egiteko, baina gutxi gora bera du da, astean zehar eskainiko dizuedana, esan dako, gero bukeran, egingo ditugu, hola jarri baita, eta jetxi, adibidez, biharko ekarri bakoitzak bi pelota, eta hasiko geha malabarrak ikasten. Bukaeran 2 minutola, bialik biztizetarik eta batzuk, eta esperimento bat ingo da. Bueno, jendeak zenbagarren eguneako ikasten duen. Zuetako asko jakingo da zuen. Bueno, bazen, zea izpio barkatu kuadritetxoa lutzatzea. Hemen nabaritu behar duzu, Eta baten batek minen bat sentitu badezue edo, badakizue.
gelditu, eta ez dakit, batzutan posturagatik, bizkarra, ez batean zuzentzeko. Aita galdetu eta ber bi naranja balioten biharko. Bi naranja zuzenen zumoin nahi baldin badezu, bai igual, venga, alde batean, herria, hemen horitu errezu, Maren zure estirabeten emaitzan. Venga, estaldean, hemen. Venga, bikiak, hor. Venga, horitu errezu hemen, luzatzeula. Bestearekin bai. Venga, hor. Mandarinak. Horre bai, luzatu ondo hor. Itersa, ehatzen bezala, luzatu gora. Beste ere bai. Pektora da pixka bat, sorbalda horra zenetzi, eta bularraldea aurreatu. Beste ere bai. Bueno, orduerdi izan nuen, baina hemen, berroi minutua dagoaz, Osea, que bueno, saio txukuneite edo. Badakizu, korrikate biltzizatenak, eskaieratik narritu zen. Hori da nire proposamena. Venga, guain, hola jarriko naiz. Hor. Mantendu pixka bat, atzo esan dako, arnasa bota. Tensio pixka bat nabaritzen dezunen mantendu. Venga, behartu pixka bat. Inoiz, minik sentitu gabe. Molestu. Ekarri bularraldea. Eta bestin proposamenak eta baita baldin mozka jendeak bialtzeko. Hoi da, proposamenak eta... Dena den libre gero ezingo du, youtuberrak egin, Abesti jarrita, gero copyrightakin. Hoi da, marka. Atzeko egitea, jarrita. Ariketa hori bere garrantzia dute, bukaeran pixka bat askatzeko, luzatzeko, arnasketa lantzeko, ondo bidatu, atzea eta gora. Jose Arripi hau. Gaur ez nahi zai, jende berri hongo zeate, barkatu, hanka luzatu, beso berdina, burutu eta okazuen hankan gainetik pasata, atzea eta gora bidatu, giro espinala edo egiten dut, luzatzen nahi geha, bizkar guztiko hornoak, eta gluteare pixka bat bide batez. Hor, atzea eta gora. Guazen. Azken aurreko itea. Hortzi. Hor arnaz ondo hartu, bota ondo. Lain fri. Aitor, bai, bihar jarriko izugu zuri. Aitor. Venga, eta atzopa hor. Venga, katu kasarratzea hemen bezala. Bizkar atera. Eta bera. Gora. Bera. Gora. Eta venga, azkena. Egingo du, zeak endu diote. Silla. Berdin du, Nei gehiago ustean zaita hau paretan kontra, baina bueno, atzo esan dakoa. Hau, erlajatzeko, hor jarri hanka, gora, lumbarreako. Eta arnasa ondartu. Venga, garazi. Minutu bat dola, nasai. Luzamentuak ere, luze egin daitezke eta, baina guak, pikin bat, esaka gabiltza.
Bueno, eta gaurkoz, hau izan da dena. Atzokoa, nik uste egun hauetan konturatu behar deu, solidariok izan behar deula, alik eta kontaktu gutxien eduki behar deu beste jendekin, kutsatzea mantxotu behar da, hala beharrez, eta sareak sortu, eta ezagutzen baldin baduzue, zuen inguruan, zuen portalen edo auzoan beharra duen jonamonen bat edo pertsonan bat, eta ezagutzen baduzue deitu, jakin ze behar duen, herriko gizarte zerbitzukin igual harremanetan jarri, seguraski bolondrez sareak martxan jarriko dira, etxetara elikagaiak emateko edo behar diaran gauzak, eta elkar atzo esan dakoa, elkar zaindu eta elkar lagundu behar dugu, vale? Bueno, venga, bihar arte, ondo izan.